Klaro Lazabal naiz, Urbizitako piraguismo eslalomekoa. Nire kirola piraguismo eslaloma da, Urbizitako kanaletan edo ibai naturaletan egiten dela. Hasieran ibai naturaletan bereziki egiten zen, baina geroz eta gehiago artifizialetan egin ohi dugu. 20 eta 30 arteko ateko purua daukagu, batzuk berde eta txuri kolorekoa eta beste batzuk gorri eta txuri. Eta berde kolorekoak korrontearen zentzuan pasa behar ditugu eta gorriak kontrako noranzkoan. Ez da bat ere erresa penalizazioak ere jaso ditzakegulako, paloa ikutuz gero 2 segunduko penalizazioa eta atea ez pasaz gero edo gaizki pasaz gero 50 segunduko penalizazioa suposatzen du eta horrekin konpetizioko emaitza ona amaitu egiten da. Azkenean kirola ere ikasketekin eraman behar dugu, pixkat egunerokotasuna entrenamendua ikasi unibertsitatera junta eta guzti hori. Normalean 2 entrenamendu egunean eta hemen ibaitxo hau dakagu, baina ez dakagu berez Urbizitako kanal bat eta pora juten gara 2 aldiz astean. Nire aita betidanik izan da piraguista, gero nire nahi ere sartu zen eta nik uste beraiek jarraituz, beraiek egiten zutenan pixkat kopiatuz sartu nintzen hontan eta ezin izan naiz hontaz despegatu. Etorkizunari begira Tokio 2000 polita, handia baita ere eta horregatik epe laburrera ere txikiago batzuk proposatzen ditut, hurrengo urteko laseun izango den mundiala. Duela aste batzuk taldezkako kategorian munduko txapeldunak izan ginen, 23 urte azpiko kategorian, eta egia esan oso sentsazio ona izan zen eta amets hori betea. Banakakoan nire emaitzarik berena munduko kopetan 5. eta 6. izan zen aurreko urtean, eta agian etorkizunera bakarkako emaitza polit bat egitea izango litzateke amets. Bratislava. Kanal bateko libre saioa. Agian gimnasioa esango nuke. Jessica Fox. Joku olimpikoetan domina bat lortzea. Pizza. 100 metros. Okei. Ez dakit nola duen izena abeslariak. 3 veces tú. Gorria, nire klubekoa. Izurdea. Baleta zen lehen eta mendira jutea esango nuke. Hawaiira bidaiatzea.